Haupa, Eneko Sagardoi naiz eta Gazteako lagunek galdera batzuk egingo dizkidate ni apur bat gehiago ezagutzeko. Gehien kostatu zaidan estena, grabatzea, maite nuen arren, izan zen Patria telesailean nire anaiarekin egiten dudan bisa-bisa kartzelan, bera urte asko ikusi gabe. Nasketa oso berezi bat egon behar zelako, maitasun handi bat egon behar zen, baina baita ere erruduntasun eta morru handia, ez? Baina ez genuen bronka bat izatea nahi edo eztabaida simple bat, eta maitasun guzti forma horri eranztea izan zen erronka bat. Errodeia baten gertatu zaien gauzarik arraroena, ez da arraroa da gauza oso basiko bat, de hecho, baina gertatu zitzaidan, errementari grabatzen, nindoan makillajez beteta goitik bera, eta komunera joatea oso zaila zen. Eta gertatu zen denbora oso gutxi geneukala, zeozer grabatzeko, eta baimena eskatu behar izan nuen makillaje barruan txis egiteko. Errodaje baten ondoen pasatu dudan momentua daukat oso fresko, izan zen oindala astebete edo, zaldi gainean, zaldi honen atzean, gainean, velozidade itzelean, Pireneoak ikusten goizeko 8:00 kriston eguzki batekin, eta izan zen gozada bat, gelditu nahi nuen hor betirako. Nik uste duzela handian komunera joan nahi nuenean. Antzestu ditudan pertsonaien artean kutxunena ez dizuet esango ze oso gaizki geldituko naiz. Aldez aurreko lanketa handien eskatu didan pertsonaia uste dut dela hau. Eneko Aritzaren papela irati pelikulan, 3 hilabete izan dira pertsonaia prestatzen, eta 8. mendean posible Ibar Jaun izatea esan erreza. Papel honetarako ikasi dut zaldian ibiltzen, ezpatekin borrokatzen, proteina asko jaten, keso fresko batido zer den deskubritzen, eta hori bakarrik da igual egin duten gauzari gogorrena. Hau izan da guztia, orain apur bat gehiago ezagutzen nauzue, zorionez edo zoritxarrez, eta zinemaretoetan ikusiko dugu lekar. Hori da! Gaztea.